guztiok plazara herrira bidean. Hone bai. Iepala, tranqui. Bueno, hone pe, eskualdeko dieta, hone pe, dinue, atan bi guztela. Venga, hone bixek atako. Kanpora, berbat, etorri pixkat, etorri. Bixo. Badazpa lotut etorri die. Etorri. Bueno, pixkat altu bai baina, bueno. Zube, ona, Joritz. Alde bixeta begira. Kronometru, zer dino, kronometru kondo? Bueno, zuzen, importantien ez da denboria. Amaitzen bau. Bizarko gure belusin eta. Bueno, eskualdien, iesbe espektakulu emon zen duela. Horten be, gerrako prest, ez da, Joritz? Bai. Makina bat, kilometro indi dukutzuzu, bizikletan, motorrin bebai, oinkotxien. Zein da erretzau edo zein gustatzen zu bitxa? Merkiena, bizikleti, eta karuena, hau. On momentu kotxi tokotxako, kotxi nilko apurtxu bat. Apur bat suerte eskazen figor lebeko mangan trapezizu solteru, eskertera hau, kotxi zizio domin hau, baina bueno. Horre asistentzizan onda jentia etxik eta ipinit zozelan, amen. Hori, nahikuda, eskerrik oso ondo ina berba. Bona mutiak, animo, gitxar zuen, ingurutik. Kilometro mordu enbio zu eta. Animo mutiak!